Dagoeneko hasi dira ematen Janssen txertoak, Johnsona & Johnsonena, eta honen ezaugarri nabarmenena da dosi bakarrekoa dela. Bakarra da, orain arte baimendu dituztenen artean dosi bakarra behar duena, eta honek egin du oso ezaguna laguntzen duelako ikaragarri txertoa ahalik eta gehien zabaldu dadin. Eta horrekin batera ze beste ezaugarri dauzka Janssen txertoak. Txerto adenobiriko da, AstraZenecarena eta Sputnik txertoa bezala adibidez, eta horrek esan nahi du adenovirus bat dela azken finean daramana txerto honek. Adenovirus horrek ez digu inolako kalterik egiten, baina bere barruan damakizki koronavirusaren proteina bat, S proteina, giltzarena egiten duena, hori ekoizteko instrukzioak. Orduan, Troiako zaldia bezala sartzen da adenovirusa eta gure gorputzak sortzen du S proteina. Eta gorputzak ere sortzen du S proteina horren aurrean babesa. Horregatik, txertoa hartu duen pertsona bat infektatze bada koronavirusarekin, gorputza prest dago eta baditu defentsak infekzioari aurre egiteko. Eta zergatik da nahikoa dosi bakarra eta ez bi besteekin gertatzen den bezala? Hori da saio klinikoetan ikusi zutelako dosi bakarrarekin 167an babesten zuela infekziotik. Baina gaitzaren aurrean eta bere aldaera gaiztoenetatik 185 babesten du ospitalaratzeetatik eta 100 heriotzetik. Horregatik, emaitza horiek ikusita baimena eskatu zuten dosi bakarrarekin kaleratzeko eta baimen hori lortu zuten eta orain ikusten ari dira milioika dosi eman dituztenean baietz badela eraginkorra. Segurtasunari dagokionean berriz, egia da AstraZenecaren txertoak bezala gertakari trombotiko arraro batzuk eta sortu zituela. Estatu Batuetan hasi zirenean ematen ikusi zuten kaso arraro eta gutxi batzuk bazeudela eta bada ez bada Europan AstraZenecarekin gertatu zen bezala gelditu egin zuten txertaketa gehiago ikertu eta jakin arte. Eta orduan baieztatu zuten benetan arraroak direla, oso kasu gutxi gertatzen direla eta horregatik erabaki zuten jarraitzea txertaketarekin, naiz eta egia den erabilera horrian sartu zutela arrisku hori egon bazegoela eta zeintzu diren sintomak izatekotan horren aurrean azkar erantzuteko. Azkenik, oraindik egia da ezakitela zenbat denboran iraungo duen immunitateak, ez da sortu daitezkeen aldaera berrien aurrean nola erantzungo duen. Baina arazo hori beste txertoek ere badaukate eta beharrezkoa balitz bigarren dosi bat ematea horretara egokituta, horretarako ere prest daude.